3.000 pertsona behar ditugu Gasteizko epaitegiak, legebiltzarra, gobernuaren ordezkari ordetza, udaletxea eta foru enparantza elkarlotzeko. 3.000 metro, 3.000 pertsona, 3.000 pauso, elkartasunetik konpromisora. Elkartasuna herrien xamurtasuna bada, konpromisoa herrien erabakitasuna da. Salbuespen politiken eta epaiketa politikoen aurka. Gure eskubide zibil eta politikoen alde. Jon, Goizane, Zumai, Antton, Jagoba, Nestor, Bittor, Jon, Pou eta Aitorren alde.